Kaixo, nere supertxiki eta superfamiliak, zer modu zaudete. Guraso irakasle bezala, ziur aski, eduki ditugu momentu txarrak, sufrimendu momentuak, bai? Gure semea ikasleak momentu txar bat pasatzen ari zen, berdin du, etxean agresibidade puntu batekin, edo ez dakila ondo bere sentimenduak espresatzen, edo eskolan ere ezin konzentratu, edo harreman txarrak, edo zein gauza, ezta? Nere berri ona da, horri buelta eman daitekela, horretarako tresna batzuk ikasi behar ditugu. Eta gaur egungo egoeratik, gustokoago batera salto egitea posible dela. Horretarako zein behar duzu. Uztailaren 29an, doako online tailer bat eskainiko dut gurasoentzako, erraminta hauek partekatzeko. Eta honela, zuen seme-alabei, autonomia oparitzea arazo bat datorkienean ondo kudeatzeko. Ez galdu beraz, 29an doako tailer hau. Bertan itzingo dizuet ere iraietik aurrera ditugun 6 super tailer, zuen seme-alabei laguntzeko eta bizitza hobe bat sortzeko. Ez galdu eta izena eman, ni jarriko izuedan telefono honetan.